zara, aizkia, emoskidea, denetik pasade. Pixka nekatu dira, baina, aiatu dira berriz ere, eh? Gau, ikusiko dugu ber, nola portatu zate, eta bueno, gero lan pixkate ingo dut, abian, a ber nola ateratzen da. Bueno, posik atzaudete, etorri alako. Asko egutxi! Bueno, hori todo. Opari asko eskatik duzuela. Ez da? Opari asko eskatik duzuela. Opari ni honen ari duen arten opari konpartizia izakoa. Saiatuko gazten egin maten, baina ez dakit bitxiko zegoen eskaera asko ozkorta. Karta asko pasen duen. Opari manaten saiatuko gara, eta zuen arten elkarrekin horaztu. Elkarrekin konpartitu. Eta aurten bereziki liburu asko eskatizki gute. Gabon guzti. Oparia jasotzeko, egingo gauza, ondo portatu altzeate. Nola? Laguna zuan? Ez da ondo entzuten, eh? Una zuan zen esportatu dira. Bueno, orduan, opare gehiena una zuan zen bizako dira. Eta ikatza, unbe entza. Ados? Bueno, badakizue, usadioa jarretuaz, gaur gauean, bai zatientzako eta gure langileentzako esnea, gaietak eta belarak jarri bat dituzuela. Jarri bat dituzue? Ongi, espero de goiz oheratuko zaretera. Bai? Eta amaitzeko, gure, bertxorrek zerbait ezako dugu. Bueno, orain, etxiko gehoera, tartena dineoteko, denbora guiko den. Asi, que lasai, hilera gingo dituzte, eta hilera gingo dituzte, harri, pakoza, hilera bat